lan zen, eta lanketa horretatik aurten daude programa hori. Gitxi gora bera ekitaldi agertzen dira programan, eta aurtengo txupeneria nire eskumanda hona presidentzia Carmen Pinel izango da. Carmen aspaldi urte askotan kultura arloan oso aktiba izan da lekitxoko... Bueno, lagundu, lagun asko. Lagundu, por ejemplo, pentsa zerrengo da, zerbestan, areri behin entzan bezali hor da horari behin. Konterentzio eta duna zematu. Erdo pape. Erdo pasokin ikutira. Erdo ikutira zikoizak, horrek errezak ez, gatsak. Goizak, abekuak errezak. Eginia da, ariztio, sabes, neko goraz behiak eta zuten goizak. Orduan, aurten ez nahi bat zordia pentsada, Carmen Irudia txupina botako labena. Tengo kartela irabazia aurra, Aritz Mugertzak irabazi da, bera natura. Bera, merezia da, eta bedorren lehene da, lekitxon denok batera, baina ez galdu zure papera. Aurten bebai saiatu gara eta lortu dugu txosnen batzordia antolatzen da bezen ekitaldizape programa ofizialia sartzen dugu, eta baten joguz eurakin, onarte separata eguneraz, eta aurten hori lortu dugu, eta baitza txosnapea baten dugu da esfortzu bat, eta komun publikoa egiten dugu da, euren eremu. Antzar egunari dakizuen modura, ia aspalditx eta bide kalian zurrumurrua hien zeian izango da, aldatuko da eguna, normali nien boste izakin da. Horre antolatzeko orduan erakunde desberdinak parte hartzen dabe, bai sosdeiak, osakidetza, ertzaintza, udaltzainduak, eta eren gomendioa zen eguna aldatzea. Eta udaletxiak alan erabaki ban, talde bizien artian erabaki den duan, aurreko legaldi zen, eta hori mantendu dugu zet, eta hien espezializko da, honetan izan da. Hor dispositibo berezi bat, urtero lez, igual pizkara itxua, orten donek izatek edan montada, eta berari antzarran edagotu duen, zugal zanen dute erorre bai zuzertan eta, iesko modera izango da, kuadria bakutsak erabakiko da, antzarte, edo naturala, pelota partidua pepa daukago, zien bi, lau eta antzarreguna zei finala. Pelotariak Martine de Lugo eta Eskurria Medino Bilarrena izango diraz. Beste semifinala egin lauan Tito Etxea, Ibai Zabala eta Berasaluze Bilarrena eta Fontorio, eta finala zen gora, antzarre gungen arrantzaldia. Bebai Raimundo Amador programan errata bat onden da, dino gabeko 10 berdizetan dela, baina azkanian 8 Raimundo Amador izango da, zinian, ortuzgarria duan, hien zazpizan, eta barkamenak eskatu hori xe erratia baten bat dira hartuko da, segurutik. Eta asko diziorik ez, gero udaletxen modura eta udal modura, mende dengo korrizan bebai, agertzen da eraso sexistari buruzko tantoko erantzukizun bat, eta pauta batzuk, baten batek agian susmatzen bada, edo ikusten bada, eskaren batek, egoera horretan dela, zelan jatatu. Eta prentza horreko ametsuta gero, edo aurkezpena ametsuta gero, lekitzuko kortsuak martxan, aurkezpen bateko dabe, edo irakurriko dabe manifiesto bat, uste dut kanpuan eskilean. Eta nik asko dezure, eskarrak egon barriro, hartzen duzuen talde pertsona guztiari hau izatzeko orduan, eta bai,
eta San Antoninetan gozo bia da itxi, udal modura, eta zegitzen naia. Nik ohartu antzarre egunera begire beti azpimarratzen dana. Kanpotik datorren jendie, mesedez erabiltze dugula transporte publikoa. Gero bai, parking berezi batzuk habilitatzen die. Orduen, hoxe da, gehien bat, jaizetan jendie kanpotik datorrena bintzet transporte publikoa erabiltze die, eta norberan kotxie bastar batera bagatu. Hoxe da. Eta edo tabernak ere eskatu, fiskalez erabiltzeko, komuna zabalik ekitzeko, eta urtero lez egin da, eskakizuna ekitzeko. Guk gehien bat, buruz gorri zutatoz hogeita 15 edo pertsona, eta gero udaltzaingoa reforzatzen, gehien bat udaltzaingoa reforzatzen dira atzarren edo balmazenetik etortzen dira eta sozialeko kolonizak, etortzen diraz, eta gero ertzainak dispositibo berezi bat antolatu da. Bizkaituzek ordute egizek errefartza bitxe batzu, orduak bitxik hartu behar dire, horrengo kogunera arte. Eta gero garbitxasuna behar etortzen. Gizien bat hori egun guztiak. Aurten azte buru egual pizka komplikau izango da, ez daki oso ondo zapatua zelan funtzionako da ben. Zomeki esatek edan antzarak, ez daki kanpotarrak zapatua bera pasaten zortua da, horren okorniak zelan egon da horixe gabitzaz pizkat ez daki zelan funtzionako da ben. Nik amaitzeko gero, amaitzeko, sare sozialetan da horre, ez daki zelan proposamen bat, edo firma bilketa bat, barrakin egunak murrizteko 2007-tik azona barrakak 3 aste buru egon diraz Nekitxon plazan, eta horre hasi da jentia mugitzen eskatzen 3 aste buru barik aste buru izatea. Aste buru barik. Guk ez daukago nolako problemari eta torren urtera behira hori aztertzeko, eta azte buru dukini, prezizioan negozia barrak edukin, eta onarte 2007-tik izan da 3 aste buru, da horte, sartu gara eta horren bado, torren urtera behira, ez dugu problemak. Zuma balizu da behar? Euro bi. Baten bat badau, karua hori ez da aldatu 2007-tik. Igual hone planteamiento bat txekera igual da nahiko da aldatu. Aldatzen duen dira bat barro zelan erratu. Baina, ez da problemak, eta horretien azte buru bi planteatzeko eta zelan aldatu. Carmen, besterik? Nik ez edo lontza, baina nintxo. Nintxaten hori barak entzuten, erdizia bai, erdizia ez, pakizko gortuta eraita. Eskerrik asko eta ondo pasaz Antoniak.